Kaixo. Aurten webuko udako ikastaroetan, emango den ikastaroetako bat izango da, hau, HTML aurkezpenak egiten RevilJS plataformarekin. Noiz zuzendua dago ikastaro, bueno, ba, aurkezpenak egiten baitzuzu, eta PowerPointan betiko itxurakin aspertuta bazaude, edo LibreOfficeekin egindako aurkezpena PowerPointen itxura aldatuta agertziaz nekatu bazara, edo alderantziz, edo pretzin egindako aurkezpena, ba, internet estabilelako bertan bera utzi beharraz gogaitu bazara, edo aurkezpenak estandar irekita unibertsal batean eta teknologia librearekin egin nahi badituzu, ba, ikastaro hau zuretzako da. Baina, zer di HTML aurkezpenak? Ba, di HTML estandar irekita unibertsalean egindako aurkezpenak, eta zeintzuk ikusteko web nabigatzaile bat besterik ez den behar, eta edozein web nabigatzailetan eta edozein sistema erabiletan dabiltzanak eta berdin ikusten dianak. RevilJS plataforma aldiz, bada HTML aurkezpenak egiteko plataforma bat, software librezkoa, eta aurkezpen polit eta ikusgarriak egite albidetzen duena, eta aukera aurreratu oanitz ditunak plugin bidez. Orduan, ikastaroan ikasiko duguna da, ba, zer dinen HTML aurkezpenak eta RevilJS, RevilJS erabiliz HTML aurkezpenak egiten ikasiko du, eta RevilJS-eko pluginak eta zaugarri aurreratuak erabiltzen ere bai, eta informatikariek edo erabiltzailea aurreratuek, ba, RevilJS-erako plugin bat programatzen ere ikasiko du JavaScript bidez. Beraz, ba, bixet, animatu eta izena eman.